saltzen eta erosten ari gara. Egunon lagunok, Santo Tomas eguna da eta nola ez, plaza barrian gaude. Musikako mirenek intxaur gozoak dauzka. Bakioko txomin txakolina banatzen ari da. Gernikako piperrek itxura ona daukate eta andre batzuk erosten ari dira. Peru dimakoa da eta baserriko ogi biribilak saltzen ari da. Ikastolako ume txiki hoiek kapoiei begira daude, guztiz ikaratuta daude. Egia esan, kapoiak izugarriak dira. Gure euskaltegiko neskamutilak taloa eta txorizoa jaten ari dira, baina idoia ez da hori jaten ari. Sagar gorri bat jaten ari da. 3 irakasle sagardoa edaten ari dira. Astigarragakoa da sagardoa. Asko gustatzen zaie, gozoa dagota. Trikitilariak ere hemen daude eta soinu alaiak jotzen ari dira. Horko lagun hoiek txaloka ari dira. Beste hauek berriz dantzan ari dira. Oso ondo pasatzen ari gara Santo Tomas egunean plaza barrian. Basatoz gurekin?